Nortzara. Ni bere Luisa Bistara. Eta ze batzen zenuten dezulan? Narriaran gutun barri. Badakizu ondo narriaran pantano altuzten. Ze egunetan etortzea azokara? Besteak bakarrik. Baserrian zure lan egiteko erazik da, eta saltzen dituzuen produktu ezaugarri zen. Baku bitxetu gehiena etxeako egiten deuna, baina, bueno, etxeako nahiko baldin baditu, 10 jo jartzen beti, gauzak aline tratamendu gabe, ekologikoa, pentsu berberalak emanez, produkzioa beti izaten da, ez du hainbeste behartzen, oio arrotzitia, eta batzane, gauza naturalakin bakarrik produkzioa izaten da pixka gutxixo, ez da portzatzen izan. Hola saiatzen gehien bat etxeako iten dugu, eta sobratzen zakena saltu. Zerkatuan dauden beste produktuen desberdintasun bat? Bueno, adibidez guztxoktan ekologikoa ikin dugu beste bat ere bai, ekologikoa dienaki ez asko. Bakarrik, azkuntza lentosioa egotzen. Baina, ekologikoa daukenak desberdintasun. Ekologiko dien, Bezarrea saiko azokara etortzeak zera mazaila dauzka. Bueno, netzako gertutasune, harriaran dikola etortzen naizen, honutza 10 minututan etortzen naiz, eta gertu. Bueno, gero ja, berroketa bi urte da martzen etortzen, jende guztik ezagutzen dago. Beti, azkenen lagunek eta da nahi ditutu beri. Ezagun asko behitzen. Garai baten gaina, etxetara gombitatzen dituzten, kafesnitxo bat prestatuko zuten gure etxeak biziziena, beste batzu termo dekarri ere iten zuten, guain guzuten dira baino. Eskerrik asko. Zuei, tortzeatik, saiatu erosten, produktu ezberdinak eta asko. Guain aurki, guain ere gure xamarra da, baina hemendik hilabete perdira edo hola, azaltzen dalako goizetan, kolore esploso bat berazten da, matia eta dana, aztekaren kolore, perra eta dana. Kaixo. Nor zara? Patxi Arizmendi naiz. Aramako Iturrioz baserritin ator. Eta ze egunetan etortzea azokara? Asteartetan bakarrik etortzen ez. Egiten da beste azoka gehiago, orduan honea bakarrik astearten dauget etortzea. Baserrian zein da zure lan egiteko era, eta saltzen duzun produktun ezaugarrik zeintzu die? Era betiko era. Azkenen, damazkiu laugen aldi lan hontan, eta lehenauko lana. Guen makinak eta zehaizo gau, baina lehenauko lana. Eta produktua bat, bertako produktua, etxeko produktua. Merkatuan dauden beste produktuen desberdintasunik behar dute? Bai, betik. Bestela nabaritzen da, eta eskerrak horri bestela ez genuen ez ezatu. Nabaritzen asko Zure ustez saingo azokara etortzeak zer abantaila dauzka? Bueno, netzako gertutasunen eta gero jende asko ezagutzen dutela, eta orduan horrekin gustu etortzen ez bezaina, oso gustua. Eskerrik asko. Merkatuan dauden beste produktuen desberdintasunik behar dute? Bai, ekoizten moduk da bereizten duenak. Lehen esan duzuan bezala, ekologikorik edeunez, horren nolabaiteko beste balio bat ematen jo gure produkturi. Barazkizkain, hemen ikuste dituzen zeak ite ditugu kontserbak eta mermeladak. Baliatuz guk erabiltzen dugun produktuk etxen, beste balio bat ematen aldean. What's a tadpole?